Gernika Lumoko udalak bere kirol arloaren bitartez hainbat hobekuntza burutu ditu, alde batetik errugbi zelaian eta beste alde batetik ipar zelaiko zelaian bertan. Jokoaren baldintzak optimizatzeko eta indarrean dagoen araudira egokitzeko helburuarekin. Guztira, ekimen bi hauek 12.000 eurotik gorako aurrekontu globala dute eta bi esku hartze nagusitan zentratzen da. Alde batetik errugbiko zutoiak berritzea eta beste alde batetik ipar zelaiko zelaia bera hobetzea eta bertako mantentze lanak burutzea. Lehenik eta behin errugbiko ateen aldaketa eginda. Aldaketa egin aurretik 70ko eta 80garren hamarkadako zutoinak zeuden bertan, hondatuta zeuden, korrosioaren eta denboraren poderioz kalteak zituzten, eta bi astetan aldaketa egin ostean, orain altzairu erdoil gaitzesko egitura berria duten zutoinak daude bertan. Kirol Kontseilu Gorenaren CSD-ren egungo eskakizunak betetzen dituzten zutoinak dira. Instalazioan gainera, zapata sakonagoak jarri dira zutoinen egonkortasuna bermatzeko eta zutoinak aldatzeko eta berriztatzeko 8.500 euroko inbertsioa burutu du Gernika Lumoko udalak. Beste alde batetik, hainbat mantentze lan egin dira ipar zelaiko gunearen zelaian bertan. Jokalekua garbitzeko eta trinkotzeko lan hauek 2 eguneko iraupena izan dute eta 3.528 kakots 36 euroko inbertsioa suposatu dute. Besteak beste, xurgak eta burutu da, zelaia bera orraztu eginda eta kanaletak eta ureztatze sistemak presioz garbitu egin dira. Urteko mantentze lan hau funtseskoa da udalaren hitzetan, zelaiaren iraunkortasuna eta kirolarien segurtasuna bermatzeko. Hobekuntza hauen bitartez Gernika Lumoko udalak berretsi egiten du kirola sustatzeko eta kirol instalazioak behar bezala zaintzeko duen konpromisoa eta kalitatezko azpiegiturak eskaintzen dizkie herritarrei kirola egiteko baldintza egokietan.